urteetarri daramakigu negoziaketetan, eta orain arte ez dugu aurrerapen honik lortu. Orain dela gutxiengoan sinetu zen aurreakordio bat ELA eta UGT-engatik, eta langileek hau atzea bota dute. Orduan esan dezagun orain beize hasi degula negoziaketekin jarraitu behar degula, aldan azkarren akordio batera iristeko. Pentsatu duguna da, paro egutegi bat egitea, hemendik urrira artekoa, astean 3 egunetan relebo bakoitzek ordu betez geldituko do, eta astizkenetan eta larumadetan, ziurrenik astelenen bai, konzentrazioak egingo ditugu hemen enpresaren aurrean. Gure asmoa da, mobilizazio hauek aktibatu edo desaktibatu enpresarekin negoziaketak dijoazten hainean. Ikusten badugu aurrerapenak daudela, jetxiko dugu gure mobilizazioen nivela, eta ez badego, hilo egin beharko genituzke.